Herriari gabon, egunon, alaitasun eta zorion. Alaitasun eta zorion. Asto, egunon, ez nazaude? Bai, baina zergatik ez du iratzargailuak jo? Auskalo? Oraindik ez ordu izango? Oraindik ordua ez bada, zergatik sartzen dira eguzkizpiak leiotik? Gaur agian eguzkia lehenago gehiagiko zen. Akaso eguzkiak iratzargailua daukala? Ez dakit, baina hau oso arraroa da, Oso arraroa. Nire etzizagura oso puntuala da. Eta badator. Ez du zerremediorik, Asto. Zertan ari zaraneko? Zurute betetzera kontenatzen, ala? Kandela, pizten. Ez zarete konturato, argirik gabe gaudela, ala? Argirik gabe, egia da. Horregatik iratzargailuak ez du jo? Jakina, argi indari gabe, iratzargailurik ez. Eskerrak, nire etzizagura oso puntuala den. Puntualago da nirea, pentsa, gozalduta nagoia da. Nere, altza bazkar. Bai, argirik gabe gaudelako, horregatik ez du jo iratzargailuak. Bai, eguzkiaren iratzargailuak jo du, baina gureak ez. Zordu da ba! Nere, ongi altzade, baina zuri ere joan zaizu argia. Ilunpean korrika egiteare. Baina zer gertatzen da hemen. Ikoi giroia! Nereari, ezi lasterketa egitea ilunpean otu zaiola besterik ez. Ezi lasterketa ilunpean? Bai, olimpiar jokoetako modalitate berria. Tia darra joatzari, kontxo eta zait, zordu de mengoz! Lasai Nerea, iratzargailua jo arte, lasai egin dezakezulo. Hori da. Argi indarra etorri arte, bano alotara orduan. Kikiriki! Non dago ilargia ez da ikusten, lotzatuta eskutatuta, itsasoa bere izpilua zela, enbata beltzak ezabatua, ondarrak ez du jadanik itxoiten, zaborrezko horatu urdina, etorkizuna erekitzen omen dute, baina zuntxituz ta sortuz bina. Ez bat azorroztu, margotuta ezin gauzaindu, uda berria ezingo dute moztu, keak mezua ekarriko du, bazoak basamortu bihurtuta, ezingo izarrak bezarkatu, zareik zelak edatzen ondoan,
koloreak arnasa galdu. Azaroak amairu, eneko margoak aterako ditu. Haizeak koloreak sakabanatu, ilargiak bezala usainduko du. Urra igotzen ari da, bustiko gara. Errepidezko aro modernoa, ilunduko urtaroak. Azaroak amairu, enekok margoak aterako ditu. Haizeak koloreak sakabanatuz, ilargiak ezala usainduko du. Azaroak amairu, margoak aterako ditu. Haizeak koloreak sakabanatuz, ilargiak ezala usainduko du. Usainduko du. Azaroak amairu. Kaixo txikiak, zer modu zaudete? Urte oso itxoiten egon ta gero, zuen egun handia iritsi da, zorionak! Zuetako askok, gurekin elkar banatu nahi izan duzue zuen urte betetze eguna. Eta hemen ditugu argazki pilo-piloa. Beraz, ikusi, eta nahi duzuenean zuek ere bidaldu zuena. Gero arte, mua! Esnatu naiz egun asteko irrikan, bat gauean kirioak dantzan. Jaio zinen eguna iritsi da, ta abestuko dugu deno batera. Zorionak zuri, zorionak beti, zorionak polita, zorionak beti, zorionak zuri, zorionak
zara? Zure sudurra ukitzen. Kontu zibili asto txiki, mukiz beteta daukat eta... Eta orain belarria? Kontuz asto txiki, kontuz. Argizariz beteta dauzkat eta... Buruan ez duzu mukirik edo argizaririk izango, ezta? Aizu, eta mukirik eta argizaririk ezean, zer dugu buruan? Buruan? Txapela buruan eta ibili munduan! Kaixo, bikote! Kaixo, Eneko! Kaixo! Aizu, zupaldakizu zer dugun buru barruan. Bai noski, buru barruan garuna dugu. Garuna? Bai, batzuk erabili ez arren guztiok duguna zentzumen organoen ondoan egoten da. Usaimena, daztamena, ikusmena, entzumena, oreka organoen ondoan alegia. Eta zertarako balio du garunak? Gauza askotarako, funtzio asko erregulatzen ditu. Funtzio? Ze funtzio? Badibidez, bihotz taupadak, arnaz hartzea... Orduan, bihotza askarrago doakigunean, garunak ematen du agindu hori. Bai, pentsa, kirola egiten ari gara. Bai, eta oksigenoa behar dugu. Beraz, garunak esaten dio bihotzari. Azkarrago, oksigenoa behar dugula. Eta zer gehiago? Ba, gozetzea, logurea izatea, hori guztiare, bai. Eta garunik ezean, alperrik dugu orduan tripa. Bai, erabiltzen dare bai, pentsatzeko, hitz egiteko, jolasteko, hori guztia. Ba nik uste dut, sator txikik, burua mukiz eta argizariz beteta daukala orduan.